10:46 Bruselak Espainiari espedientea iraki dio. Zergatik, low cost enpresei ekipajea kobratzen zutelako jarri zien isunagatik. Europako batzordeak arau aste prozedura ireki du Espainiaren aurka beraz, Asier. Bai, Europak dio isun hori legez kanpokoa dela. Iazko azaroan Espainiako gobernuak 169 milioi euroko isuna jarri zien Ryanair, Vueling, EasyJet, Norvegian eta Volotea aire konpainiei eskuko maleta kobratzeagatik eta batera bidaiatzen duten aulkiak erreserbatzeko kobroaren engatik. Baina Europako batzordaren xehetasunaren edo erabakiaren xehetasun guztiak Olatz Arrietak Bruselatik emango dizkigu. Egunon, Olatz? Bai, kaixo, egunon. Konta iguzu, xehetasunak zer dira? Nolabait, hemendik aurrera zer espero da? Bueno, esan behar da, urtarrilean ikerketa abian jarri zuela Bruselak, Espainiak jarritako isunen horren inguruan, eta ikusi duena da, Espainiaren erabakiak eta Espainian dagoen aire zerbitzuen inguruko legeak, Europako aire zerbitzuen legea urratu egiten duela, eta ez hori bakarrik, baita esaten du Europar Batasuneko Auzitegiak 2014an eskuko maleten inguruan hartu zuen erabaki horren kontra ere dijoala. Hemen Europako Auzitegiak gogora dezagun zer esan zuen 2014an, esan zuen eskuko maleta eramatea hori doain izan behar zela, beti ere eskuko maleta hori tamaina eta pixu zentzuzkoa balima dauka eta segurtasun neurriekin bat egiten balima du, eta gainontzekoa zerbitzu extra izan zitekela. Orduan Bruselak egiten duen interpretazioa da eskuko maleta bat ematea hori doain izan behar dela, baina bigarrena ez litzatekela doain izan behar aire konpainiek hori kobratzeko eskubidea dutelako, hau da, zerbitzu horri prezioa jartzeko eskubidea daukatelako. Hemen infrakzio prozedura guztiek 3 pauso izaten dituzte. Lehenengo pausoa izan da Espainiari eskutitz hori bidaltzea. Espainiak orain 2 hilabete izango ditu lege horien inguruko arrazoiak batzordeari aurkezteko eta legea aldatzeko. Hori pasata beste bigarren eskutitz bat bidaliko diote, aldaketarik egin ez baldin badu, eta azkeneko pausoa Europar Batasuneko auzitegira joatea izango da, Espainia auzitegi horretan salatzea, eta horra iritsi ezkero berriro gaiaren inguruan argitasun gehiago eman beharko lituzke Europako auzitegiak, ikusten den moduan batzordeak interpretazio bat egiten duelako eta Espainiak interpretazio ezberdina egiten duelako. Olatz Arrieta, ikusiko dugu zertan geratzen den guztia. Eskerrik asko Bruselatik. Hurrengo bat arte, agur. Ondo izan. Hegazkin konpainien erreakzioak berehala iritsi dira, tartean Ryanairrena, ez da harritzekoa kontuan izanik Espainiako gobernuarekin daukan ikamika etengabekoa, Amaia Kaiero. Bai, gai zerrenda gainera luzea da, baina honi dagokionez, hegazkin konpainiak pozik agertu dira, salmentarako prezioak jartzeko daukaten eskubidea azaleratu delako, eta Ryanairreko Michael Olerik esan du Espainiako gobernua Europako legedea urratzen ari dela, eta hortaz Bustindui kontsumo ministroak dimisio eman beharko lukela, edo bestela norbaitek kargutik kendu. Eta honek guzti honek nola eragingo digu guri, kontsumitzailei. Hori argitzeko gurekin dugu Markel Etxebarria, ekako komunikazio arduraduna. Markel, egunon? Egunon, Irati, kaixo zelan. Ongitazu, aspaldiko. Lehenik eta behin lehen balorazio bat eskatu nahiko nizuk, Markel. Albistea, ez dakit nola hartu duzuen zuek? Bueno, hemen 2 ideia nagusi nabarmendu behar ditugu. Ez da, alde batetik kontsumitzaileentzat ziurgabetasuna sortzen du, hau duda barik, zeren eta kontsumitzaileek azkenean ez dakite jadanik zeintzuk diren haien eskubideak, Europak gauza bat esaten du eta estatuak aldiz beste gauza ezberdin bat. Eta beste alde batetik, guretzat behintzat atzera pauso baten mezu argia da hau. Zergatik, azkenean airelineen aldeko irudia ematen duelako nolabait Europak, eta kontsumitzaileen babesa eta haien eskubideak bigarren maila batean uzten dituelako, ezta? Beraz, gure valorazioa azkenean albiste oso txarra dela ondorioztatzen dugula da, ezta? Azkenean kolokan jartzen dira kontsumitzailez eta bidaiarilez dekoguzan eskubideak. Karo, bazidurien, diru hori guztia, bueltatzeko edo atea zabaltzen zena orain, kontsumitzaile moduan zer tokatzen zaigu, itxarotea nola bukatzen dena guztia, Markel?
Itzarotea, bai, oso ondo azaldu du Olatzek, ezinbestekoa da Bruselako erabakiak eta estatu mailako prozedurekin ez nahaztea, ez da, azkenean Espainiako epaitegiek oraindik ez dute azken hitza esan, eta hortaz itxaron beharko dugu, behintzat 2 hilabete. Eta momentuz egin behar duguna da, gure dokumentazio guztia eskura eduki, eta itxaronean nola epaitegiek ebazten daben, ez da, ze azkenean askotan gertatzen da, hau, Europatik eta estatu mailatik baloia pasatzen dira haien artean eta erabakia asko tardatzen dau, beraz, itxaron beharko dugu, behintzat 2 hilabete, azken ebazpen bat eukiteko. Markel, beraz, atea esan dezakegu ez dagoela guztiz itxita, ez da oraindik ere esperantzarako badugu tartea? Esperantzako tartea badago beti, baina bai egia da kolpe nahiko gogorra dela gure kontsumitzaile deko guztan eskubideen kontra egiten duena, ez da? Azkenan Europar Batzordeak bidali duen mezua kontsumitzaileen kontrakoa da guztiz, airelinen alde egiteak kalte zuzena ekartzen duelako edo eragiten duelako bidaiariei. Guk uste duguna da, edo gure ustez, beharrezkoak direla kontsumitzaileen alde egiten duten politika publikoak. Bai Europan eta bai estatu mailan. Bai estatu mailan egin ziren, baina Europak nolabait hitzak entzen badio, kasilla berdinean gelditzen gara hortaz, abagunea oraindik irekita dago, baina pesimismoarekin ikusten dugu nolabait egoera hau. Hortxe, zuhurtziaz espero beharko dugu ea nola bukatzen den hau guztia. Markel Etxebarria ekako komunikazio arduraduna, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Mi esker, betiko lez.